Elkarri oinak emandariko dira, hamarka ondiran, hipertxo osatu arte, egoitzariko da. Irunberriko publiko hau da, aizu serio xamarra. Baltarra. Uler daitekezu izatean bertxotan horren baldarra. Txarra. Alde batean gaztea dago, beste baten jokin xarra. Beharra. Naiz eta hemen denok daukagun, publiko honan beharra. Bakarra. Hemen txingu dira bazteak, da xoladun bakarra. Txingudik noski iraziko du, baina gu klasifikatu. Jokatu. Horretarako saio hau ere, Irunberrian jokatu. Baloratu. Epaile hoiek nere bertsoa hamarrakin baloratu. Justifikatu. Aino izan da, lasai egon zuek, ez da behar justifikatu. Hartu. Orduan ere, korrikakoan lekukoa aldetartu. Lekukoa aldetartu. Beraz erosi nahiko zenitun, epaia eta epaimai. Lasai. Eta korbata hori jantzita, gainetik handago lasai. Alai. Bertxotan naizta aritu garen, sarri goxo, sarri alai. Jai. Zuek bederen gure aurrean gaurko hontan duzue jai. Bai. Baina saiatu behintzat, egin zarete hori bai. Doinuz aldatu behar dut orain, emozio emateko. Justifikatzeko. Nere bersoak doinuarekin ondo justifikatzeko. Lepo. Jakintzazu egoitz nere gatikan, Irunberri bete lepo. Dagoeneko. Hamarrak laurden gutxi ziranta, beteta dagoeneko. Jotzeko. Ta hori dena ni etorri naiz, trenan bozina jo.